Kaixo, Iñaki? Kaixo. Zer moduz? Ondo, kasu? Ondo, prest? Bai, prest. Horrela orduan. Venga, ba. Azteko, nor da Iñaki Ibarluzea? Bueno, Iñaki Ibarluzea Ortueta 58 urteko Amurrio resume bat da. Zenbait bere bizitzan zehar zenbait herri mugimenduetan ibilitakoa, mota ezberdinetakoak, eta batez ere euskarari eta euskalgintzari lotutako mugimenduetan. 1980an ez nintzen euskara ikasten, eta arrez geroztik nire ibilbide profesional eta militante horri lotuta egon da, eta horretan eman ditut eta egin ditut ahaleginik handienak, eta horretan aritu naiz orain arte. Zeintzuk dira EH Bilduren programan lan ildo nagusia? Bueno, lehenik eta behin, kontuan izanik Amurrio dela Araba mailan langabezia altuenetakoa duen herria, horri begirako neurriak eta planak, aurreko legegintzalditan planteatu ditugunak bezalagoak, sarturen bitartez kontratazioak egitea, ikasketak amaituta dituzten ikasleentzako aukerak sortzea, eta bere ibilbide profesionala hasteko aukera ematea. Eta horretaz gain, badira beste kontu batzuk udalak egin ditzakenak, eta nagusietakoa da, saiatzea sortzen aukerak lantegiak hona etorri eta zuzenean lanpostuak sortuko dituztenak. Horrez gain ere begiratu behar diogu oso hurbiletik udalak daukan azpi kontratazio, edo kanporako kontratazioen mailari ere oso handia delako, eta uste dugu udalak jarraian eskaini behar dituen zerbitzuak zuzenean kudeatzen saiatu behar duela, eta horrek izan behar duela lehenengo aukera. Gizarte arloko zerbitzuei ere begiratu bat eman nahi dugu, eta horretarako bultzada berezia eman nahi dugu Landazuri proiektuari. Bertan, San Mames etxebizitza eta bizitza komunitario bi proiektuei ekara eraman nahi ditugu. Uste dugu proiektu potente bat egin daitekela. Aurkeztu dugu dagoeneko udalean, eta badire beste batzuek ere bat egin dutela horrek bermatuko du proiektuarekin aurrera egin ahal izatea. Nagusi etxerako ere aurkeztu dugu gure proposamena, eta uste dugu bihurtu behar dugula nagusientzako zentro soziokulturala horrek dakarren guztiarekin. Benetan izatea motorea, nagusiek ere, adin nagusiek ere, proiektu potente bat, ekintzak eta benetan dinamikoa eta motore izango dena. Bere garaian mozio bat sartu genuen, Arabako Foru Aldundiari diru gehiago eskatzeko, gizarte zerbitzu arloa behar bezala osatzeko, behar duen personala kontratatu ahal izateko, eta hasiera batean hemen Amurrion EAJak babestu ez bazuen ere, ondoren onartu zen diputazioan eta lortu dugu finanziazio handiagoa. Horrek bermatuko du kontratazio gehiago egitea eta sail hori behar bezalako izatea. Behar duen personala eta langileak kontratatuta eta benetan erantzun ahal izateko dauden beharrei. Euskaren esparruan zer proposatzen du EH Bilduk? Harrigarria bada ere, Amurrio da inguru honetan euskara zerbitzurik, behar bezalako euskara zerbitzurik ez daukan herri bakarra. Langile bakar baten 160ko dedikazioa dago euskara arloan, eta uste dugu hori osatu behar dela. Aurkeztu dugu dagoeneko proposamena, eta lotu genuen iazko aurrekontuen negoziazioan handitzea, eta onartuta dago, hori egingo da. Orduan, lehenengo pausa izango da, personalez hornitzea zaila, eta behintzat esan alizatea badugula sail bat euskaran aritzen dena. Funtsezko iruditzen zaigu administrazioaren eta herri ekimenen, herri mugimenduen arteko elkarlana. Eta horrekin lotuta esan behar dugu, geure egiten dugula, erabat, Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak egindako proposamena, 11 neurri horiek, azken batean legeak jasotzen dituen eskubide batzuk bermatze alderako proposamena delako. Zergatik bozkatu behar du Amurrioko jendarteak EH Bildu? Uste dudalako EH Bildu dela aukera bakarra benetan udalak behar duen buelta hori emateko. Ilusioa, gogoa, indarra eta ideak baditugu, eta uste dugu EH Bilduri bozka emanda hori guztia lortzeko bidean jar dezakegula. Pentsatzen duenak Euskal Herri independentea, feminista, euskalduna, sozialki justua,
Hori dela helburua, pentsatu behar du udalgintzatik ere, behetik ere horri begirako urratsak eman daitezkeela eta erabaki txikiak hartuz eta urrats txikiak emanez horri begirako bide hori ere egingo dugula herritik, ez? Beraz, animatzen dugu jende guztia honekin bat egiten duena, EH Bilduri bozka emateko.